gazteok elkartasun osoa adierazi nahi diegu espetxean diren Altsasuko gaztei eta Altsasuko herriari ere. Jokin, Oian, Adur, Iñaki, Arat, Jonander, Julen, Ainara, zuekin gaude. Ez dugula onartzen, ez dugu onartzen gazte hauen aurkako ebazpenik. Ez dugu onartzen Altsasuko herriak jasandako muntai politiko, judizial eta mediatiko hau. Eta ez dugu onartuko absoluzioa ez den beste ebazpenik. En el día de ayer, el Estado español cerró la opción de terminar esta barbaridad. Con esta decisión profundizan en la línea de criminalizar y reprimir a la juventud. Y con esta resolución confirma la voluntad que tiene el Estado de reafirmarse en su carácter antidemocrático. Espainiar erregimenak agerian utzi du, beste behin euskal gazteriaren aurkako ofentsiban tinko jarraitzen duela. Altsasuko gazteen aurkako sententziak 78ko iruzurraren fruitu den erregimenaren oinarriak erakutsi dizkigu berriro ere. Datorren urriaren 26an larunbata duintasunaren martxara dei egiten dugu. Goizean Altsasutik aterako dena eta arratsaldeko 5etan Iruñeko Justizia Jauregiaren aurreko plazan elkartaratze batekin amaituko dena. Denak etxera, Altsasukoak!